Liburu honen arrazoia, huelgaren bukaeran sindikatuak gustora geratu ziren, naiz eta ez lortu helburu nagusiak, baina huelga eskola bat izan zen garai haietan sindikatuentzako. Ni orduan oso gaztea, kazetaritza ikasketa oduntxe bukatuta, elako militantea nintzen, han erdi klandestinitatean, eta eskatu zidaten liburu hori zerbait, huelga horrekin zerbait egiteko. Bueno, orduan, sindikatu bakoitzetikan persona bat jarri eta komite bat, talde bat osatu genuen, eta denon artean sortu zen. Ni sartu nuen orduan Jon Zabaleta, marrazkilaria, liburuak ilustratzen zituena ezagutzen nuen, eta eskatu berari baita ere, eta oso gustora onartu zuen, eta zorionez oso marrazki benetan adierazgarri eta politekin aberaztu zigun liburua Jon Zabaletak. Liburua berriz esaten dut, zen huelga gustora bukatu zutelako eta eskola bezala beste huelgatarako eta batipat multinazional baten aurka nola lana egin erakutsi edo irakasteko helburuakin egindako liburua da. Neri tokatu zitzaidan, orduan gaztea, elako militanteak, klandestinitatean, eta niretzat esperientzi zoragarria, ez neukan beste lan askoik garai egiten, eta sindikatuakin beraiekin zuzenean olako huelga baten ondoren, nik zer esango dut, niretzat eskola bat izan zen baita, eta esperientzi bizitza, esperientzi garrantzitsua, bai kazetari bezala, eta bai sindikalista bezala, nire mailan.